Aurtengoa izan da bigarren urtea egiten duguna Lapiko Fest. Aurten berrikuntza bezala izan duguna da trial erakusketa eta atzo gauean roller irtera, Tolosatik zehar. Bestela, lehengo urtetik bezala, slackline erakusketa, basket txapelketa, skate txapelketa eta merkatua daukegu. Oso ona, jendea girotzen hasi da eta ondo, oso ondo. Gaur gauerako izango duguna da Unzaina nahiak erromeri pixkat egiten eta gero Electronic Gallery eta Insanea Crew DJ-ak. Eta gero ja itxi egongo dugu. Gustako zitzaguna izango zen kolektibo gehiago izatea parte hartzen edo kirol taldeak eta gutxienez hau bai. Aurrera pauso haundina izan da talde gehiago lortu ditugula gauzak egiteko. Izan dela irristaka eta bike trial taldea.